Kaixo guztiei, aurreko astean alkateak aurrera duzuen bezala, aurtengoan ere, sakonki aztertu eta gero, udalekuak aurrera eramatea erabaki dugu. Gehien bat, kontziliazio arazoak izan ditzaketen familiei laguntza bat emateko. Baina noski, bizitzen ari geran egoera honek, behartu gaitu neurri bereziak hartzera. Hasteko, esan nahi dizuegu, udalekuak aurtengoan ekainaren 29 hasi eta uztailaren 24 bitartean izango direla. Beraz, hilabeteko udalekuak izango dira. Eta ordutegia betikoa, goizeko 10etan hasita, ordu bateraino. Norbaitek beharra izango balu, zaintza zerbitzu berezia gehitu dezake ordu erdiro. Goizeko 8:30 ordu bata terdira arte luzatuta gehienez. Bestalde, neurri berezien artean, taldeen izaera. Taldeak ez dira oso handiak izango, 7 eta 9 gaztetxo artean izango dira, eta talde bakoitza herriko eraikin ezberdinetan egongo dira. Eta eraikin berdinean egotekotan, solairu ezberdinetan. Beraz, jasotze eta elkartze puntuak ezberdinak izango dira talde bakoitzarentzat. Horretaz gain, jakin dezazuen taldeketa ez dela egingo adinaren arabera bakarrik. Senideren bat balin badago apuntatua, kontuan izango da hori ere. Horretaz gain, noski, gaztetxo guztiek musuko eman beharko dute, maskarilla eraman beharko dute eta hau etxetikan eraman beharko dute. Eta behin eraikinera sartzera doazenean, gelarekin eskua garbitu eta temperatura hartuko zaie, sukarrik ez dutela bermatzeko. Horretaz gain, behar duten material guztia eraikinaren barnean emango zaie. Norbait interesatua egongo balitz udaleku hauetara apuntatzeko 3 bide ezberdin ditu. Alde batetikan, interneteko galdetegi bat. Udaletxeko web orrian topa dezakezue. Bigarrena, telefono deiez. 2 telefono ezberdin izango dituzue aukeratzeko. Alde batetikan 943-33-397-3. Eta bestetik 943-00-80-33. Eta azkenik, gazte informazio bulego ere apuntatzeko lekua izango da. Eta astelenetik ostiralera izango duzu aukera, goizeko 9:30 ordu bat bitartean. Jakin dezazuen, aurtengo udalekoak bereziak izango dira, behintzat beraz ez dituzte hainbeste aisialdi ekintza izango, gehiago izango da zaintzara enfokatua, baina hala ere, saiatuko gara gaztetxoentzat erakargarriak diren ekintzak prestatzen, baina hori momentu bakoitzeko egoerak bermatuko du. Azkenik, ardurara dei bat egin nahi diegu, bai gaztetxoei eta bai beraien familie eta tutorei. Oraindikan birusa gure inguruan egon daiteke, eta beraz, bai bakoitzaren eta bai ingurukoen osasunagatik arduraz jokatu mesedez. Beraz, besterik gabe, ondo izan eta laster arte.